Tantak, Uraren Euskal Agentziaren podcast ofiziala. Ura, Uraren Euskal Agentzia, Eusko Jaurlaritza. Ura da, gu gara. Ezinbestekoa da ura izaki bizidun guztiontzat. Gure planetan batzen gaituen ondasuna da. Ibaiak, aintzirak, akuiferoak, ezeguneak, estuarioak, elurzuloak, lurpeko eta kostaldeko urak. Edozein forma eta egoeratan bizi mota ezagun ororen biziraupenerako ezinbestekoak diren ingurumen zerbitzuak eskaintzen dizkigu urak. Uraren autoarazketa, elikagaia, edateko ura, emarien erregulazio naturala, uholdeen kontrola, higaduraren aurkako babesa, sedimentuen eta mantenugaien garraioa, erregulazio klimatikoa, berotegi efektuko gasen bilketa, oksigeno ekoizpena. Hori dela eta ur ondarea atala sortu dugu Tantak podcastean, urari merezitako omenaldia egiteko. Funtsezko elementua da ura, behar bezala babestu, defendatu eta tratatu behar dugun altxor bat, eta ez ohiko ondasun komertzial bat. Uraren Euskal Agentziaren Tantak podcastak aurkeztuta ur ondarea. Behar bezala babestu, defendatu eta tratatu behar dugun ondarea da ura. Guztion ondarea. Ur ondarea, guztiona eta guztiontzat. Urumea ibaiak, Ezkurran, Nafarroan du sorburua. Ollin ibaia izenarekin sortzen da han, maldartaineko basoen artean. Sorburutik, Donostian itsasoratzen den arte, 45 kilometro baino gehiago egiten ditu, 700 metroko desnibela gaindituz. Baina ibai ezagun hori, zerbaitek egiten badu berezi, historian zehar horren inguruan garatu diren lanbideek egiten dute. Hondarbiltzaileak eta olagizonak nabarmendu behar dira lanbide horien artean. Azken horiek, Urumea ibaiaren arroan jarri zituzten beren burdinolak mendeetan zehar, eta garrantzi handia izan zuten, bai ekonomiaren aldetik, bai gizartearen aldetik. Ibaiaren ertzean zeuden burdinolak, eta bertako uren indar hidraulikoaz, egurikatzaz eta burdinaz baliatzen ziren. Lantegi txiki horiek 5 edo 6 olagizonek kudeatzen zituzten gau eta egun, txandaka eta atsedenik gabe, materialak eduki bitartean. Errepara diezaiegun hondarbiltzailei, baina duela ez hainbeste urte, ibaiaren ondoko hondarra palaz biltzen zuten hondarbiltzaile edo gabarreriak ikus zitezkeen Urumea ibaian, Donostiako Kursal eta Santa Katalina zubien artean. Gabarra beltz eta lau haiek zamak erdi ondoraturik nabigatzen zuten ibaian gora, astiro, hondarbiltzaileek pertika kolpez bultzaturik. 1976an egin zituzten hondarra biltzeko azken irteerak. Felix Elejaldek bere pasado, presente y futuro de Loyola liburuan adierazten duenez, jendea miretsita geratzen zen gabarrari atletiko haien ahaleginarekin. Orduak eta orduak ematen baitzituzten pala hondarrean sartzen, hondarra simetrikoki pilatzen eta 2 pila handitan banatzen. Gabarraren mutur bakoitzean pila bakoitza, ura ere xukatu behar zuten gainera. Gabarra bakoitzak 15 tona inguru kargatzen zituen. Mareak markatzen zuen lan neketsu ura hasteko ordua. Marea basuarekin hasi behar zuten, marea gora gabarra kargatuta igotzeko aprobetxatzeko. Hain ziren ez neka ezinak gabarrari sendo haiek, egokiera izanez gero, 2 marea aprobetxatzen zituzten egun berean. Kargatu eta igo ondoren, deskargatu eta berriro jaisten ziren. Beraz, maren arabera hasten zuten eguna eta ilargia izaten zuten gidari. Loyolako auzoan ontziratzen ziren, Gorritiko kaian, itsasbehera aprobetxatuz, Kursal eta Santa Katalina zubietaraino jaisteko pertikarekin bultzatuz. Hara iritsita, Gerriraino sartzen ziren uretan. Jose Cruz Agarzazu, Antonio Lurgain, Pedro Etxebarria, Jose Ugalde, Florentino Goikoetxea, Jose Iztueta, Ola Sagasti anaiak edo Jose Ramon Arruti izan ziren garai hartako hondarbiltzaileetako batzuk. Arraunlariak ere izan ziren batzuk, Loyolatarra elkartekoak gehienak. Zagarzazuk eta Ola Sagasti anaiek 2 bandera irabazi zituzten Pasai Donibanen, bai eta Donostiako bandera ere Kontxan. Hondarbiltzaileek 4 lan eremutan banatzen zuten ibaia.
Kursal eta Santa Catalina zubien arteko eskuineko aldea zen gunerik preziatuena. Txoko izena zuen, eta idatzi gabeko arau baten arabera, Maria Kristina zubia zeharkatzen lehena zenak, zuen bertan lan egiteko eskubidea. Kanala ere oso preziatua zen. Txoko aurreko kanala hain zuzen ere, Kakatoki izenarekin ere ezagutzen zena. Santa Catalina zubiaren eskuinaldean zegoen, txofreko kolektoreetatik eta Frantziako pasealekutik gertu. Beste gune baliotsuenetako bat, Las Irunesas edo Irundarrak izenekoa zen. San Martzial kalearen parean zegoen, Santa Catalina eta Maria Kristina zubien artean. Oso lan gogorra zen, egunez edo gauez lan egiten zuten, ordua edo temperatura kontuan hartu gabe. 5 gerleko irabazten zituzten metro kubiko hondar bakoitzeko, eta 10 aldiz biderkatzen zen horren balioa merkatuan. Ateratako produktuen artean, hondar beltza zegoen, ibai jatorrikoa, Maria Kristina zubitik gora zegoena. Itsasotik hurbilen zegoen eremuko hondar biltzaileen helburua berriz hondar zuria zen. Artxintxarra, harri eta hondar nahasketa bat zen, eta lehenengotik bigarrenetik baino gehiago zuen. Hondarrak zementuzko morteroa sortzeko eta horrekin baserriak eraikitzeko erabiltzen ziren, bai eta karearekin nahaztuta abereen azpia osatzeko, edo lurrarekin nahaztuta baratzeetako uztako betzeko ere. Uraren euskal ondareari ohore egiteaz gain, uretako pertsonaiez, euskal hidronimiaz, kulturaren eta uraren arteko harremanaz, Euskadiko urbideskez eta topikoez eta barrez ere mintzatuko gara, uraren tantak podcastean. Gure uragentzia.euskadi.eus webguneko podcast atalean aurkituko gaituzu.